Jatetxe handitan lan egin ondoren 2002an Arotxa ireki zuen bere herrian Legasan. Gaur egun erretegi garrantzitsuenetako bat da eta sukaldariak haragia txingarretan erretzeko duen modua oso ezaguna da nazioartean. Egunero erabakitzen du prestatuko duen txuleta zatia, aparteko generoarekin lan egiten du eta horrek bereizten du. Gaur, Arotxako sukaldaria den Luismi Lakarrekin solastatuko gara. Kaixo, Luismi, zer moduz? Ondo. Luismi, nola hasi zinen sukaldean lanean eta zergatik erabaki zenuen sukaldari izatea? Ni gaztetan, hirua nahi arreba gera eta ni erdiko naiz, ez? Eta ez dakit, erdikoak betiro nik uste mugitu xamarragoak izaten garela edo betiro ez dakit iniziatibo gehiagokoak edo, nik ez zitzaidan gustatzen sobera ikastea, ez? Eskolan eta gauzak eta, zerbait egin behar zen. Eta etxean betiro ama gehienak bezala, herri txiki hauetan, betiro sukaldatu egin dute etxean eta betiro oso ongi. Eta printzipioz horregatiken ofizio bat hartu behar nuen eta, amaren influentzagatik edo esan behar da hasi nintzela sukaldean. Iruñeko ostalaritza eskolan hasi zenituen ikasketak eta Koldo Roderoren sukaldean lan egin zenuen, zer ezagutza eman dizu? Hundia egia esan, ez? Nik lehenbizko hemen, lekaro zen batxillerra orduan zen bupa da esan zen bezala hura bukatu nuen eta gero hori hartu nuen jarraitzeko eta egia esan nik esango nuke niri pixkot ja sartu zitzaidala sukaldearen mundua, Rodero ezagutu nuen momentuan, ez? Ja hor pixkot, sukalde bat bertan zertzen, ez dakit, bere oinarria, bere zergatia, ez? Horregatik hasi nintzen, zergatik eskolan, ikasten duzu, baina gero ofizio guztietan bezala praktika da baliotuen gauza. Eta Rodero esaten alda izan duzela niretzat, ja hasierako, ez dakit, gauz garrantzitsu bat. Euskal Jatetxe handitan lan egin ondoren, 2002an Arotxa ireki zenuen, zer helburu edo egitasmorekin? Helburua ilusioa gehien bat herrian ni behartakoa naiz, orduan nik herria beti maite izan dut asko. Eta, ilusioa hori genuen eta anaia eta biek, pixko hasi ginen, ez, hortan, eta helburua, hemen bizitu eta ahalik eta hobekina gauzak humiltasunarekin egitea benpin, ez? Gure ilusioa zen jatetxea egin eta noiz bat lortu, kartako edo gaur egun lortu dugun gauz hori, ez? Kartan egunero lan egitea eta hori pertseriken, ez, betiro gauzak esan bezala humiltasunarekin eta saiatu ahalik eta hobekina egiten, hori zen helburua. Hain zuzen ere, zein da Arotxaren filosofia? Filosofia guria sukalde tradizionala da, dudarik gabe. Garaiko produktuak saiatzen gara zaintzen eta gure etxea markatzen duen produktu horik igual garrantzitsuna izango ditzateke txuleta, ez? Horregatik etortzen da, txikitatik betiro neukan hori buruan, nahiz eta gaur egun gauza oso zail dagoen, haragi onak lortzeko gauza, ez dakit, komplikatzen ari da, ez? Baina, hori gehien bat errango nuke, ez? Betiro zonaldeko, produktuak baldin badire, orai adibidez, zainzuriaren garaia da, lortzen ditugu, gibela onak, hemen adibidez, martikoa daukago fabrika onduan, ez dakit, betiro produktu horiekin lan egin eta ahalik eta hobekin tratatu. Arotxa erretegi garrantzitsuenetako bat da eta zu txingarren maisutzat ezagutzen zaitugu. Zer bereizten du zure txuleta edo zuk haragia txingarretan erretzeko duzun modua? Ez dakit, bakotxek bere era dauka edo bere forma, ez, egiteko. Denak oso partikularrak izaten gara, arraroak batzutan, ez. Niri adibidez, haragiaren munduan,
Ni astero juten naiz haragiak ikusi, markatu, selekzionatu. Orduan batzuetan, ero gisa edo tratatzen haute, egia da. Bina, exigentzia horrek ero normalian emaitza ematen du. Hau da, bakotxak behar du jakin ze nahi duen bere bizimoduan, eta nik kasu horretan argi neukan beti, nire lana zela, eta nik behar nuela betiro, haragien asuntuan behintzat, denak, lomo guztiak esaten dugun bezala, behi bakotxa ikusi, berriro ikusi, 3 asteburun berriro ikusi nola evoluzionatu duen, eta hori jarraituz, unea iritsi gera, ez? Erretzeko era edo, bai, dena ditugu esan bezala gure maniak, ez? Esan bezala, esango nuke urtean zehar, ikasi egin dutela ere, gauzak igual pixka bat hobetzen, edo hemendiken gaizki nabila balin badugu, pentsatzen balin badut, behi honek grasa gutxiko dauka, eta behar dut zu gogorragoa edo gutxiago, denborak irakusten dizu, eta denak hartzen ditugu, azken fini erramezala gure formak, ez? Baina, oso partikularra da dena hori. Dena den jatetxeak nazioartean ospea du. Zein sentsaziorekin irteten dira otordukideak? Hori, zuk esan bezala, otordukideak esan marko lukete. Nik ezin dut esan hori nola den. Guk pozik gaude, guretzat garrantzitsua delakoz, estatu mailan guri zenbait, ez dakit, aldizkaritan edo programetan edo esaten den bezala, aipatu digutelakoz, guk oso konten gaude eta oso eskertutak. Baina ze sensazioarekin atetzen diren, nik beti esaten dut, bueltatzen balin badire, sensazio honak eramango dute. Ez balin badire bueltatzen, ez. Eta gaur egun, asko bueltatzen dire egia esan. Hona izango da orduan. Guretako, errekonpentsa handirik, edo handiena hori da, ez? Azken finean, bezierua etortzen denean, berriro gero bueltatzea, ez? Betiro pentsatzen duzu, zure lanak, emaitza on bat eman duela, ez? Nafarroako sukaldaritzak ere izen ona du. Halako ospea bidezkoa alda? Nik uste dut, Nafarroako sukaldeak ospe hori merezi duela, ez? Eta, estatu mailan, zona bakotxak dauka bere fama edo, eta nik uste dut azken urtegoetan, Nafarroko sukaldeak edo gora egin duela eta, merezitzako ez dakit, gauza dela, ez? Lan asko dagoela atzean eta, nik uste dut, esan bezala merezitzako gauza dela, dudarik gabe. Zuk, Luismi, sari ugari irabazi duzu. Garrantzitsua alda halako ospea duten aitorpenak jasotzea? Gu Arotxan hasi ginelean 2002 urtean, Arotxa, guretako gauz polita zen, sentimentala, familieko gauz bat, bino geroia esan behar da, kostatu zitzaigula urte batzuk, guk hau, bere balorea eta lortzea jendia unera atortzea. Horregatiken, zuk esandako sari horiek, edo ez daki sariak esan, errekonozimentu horiek lagundu zigutela asko, ez? Zergatiken, Arotxa honeken ezagoen jarrita mapa batean, ez? Jendiak ez zuen ezagutzen. Bino, gauz horiek denak, aldizkari batean, edo programa batean, edo gauz guzti horiek, lagundu ziguten asko, jendiak gehiago ezagutzen zuelako Arotxa, eta poliki-poliki, hasi zen jendia gehiago etortzen, eta gauz horiek asko laguntzen dute, ez? Ilusio egiten dutela? Bai, ez? 2000 ez dakit ze urtean zen, 2006an edo 2007an edo ez dakit, kritiko bat zegoen oso famosoa orduan ostalaritza, sukaldari mailan Rafael García Santos zen orduan, ez? Eta, persona hura unea etorri zen, eta harek Espaia mailan jatetxe famatuenak denak ibiltzen zituen bere gian, ez? Eta bazaukan apartado bat, erretegi buruz. Unea etorri zen, eta gure itxa probatuta gero, urrengo urtean bere gian jarri ziguten Arotxa, estatu mailan 13. tartean edo barruan, ez? Ez dakit horrela zen edo zen, guri asko lagundu zigun, harrek, ez? Horiek dire ejemplak, baietz. Betiro, horrelako herri txiki batean eta ez ezaguna den momentu batean jatetxe baten dako oso garrantzitsua dela.
Herri txikia aipatu duzu orain. Legasan bizi zara, landa bizitza gogoko duzu? Bai, dudarik gabe. Ni Legasan bizi naiz eta pozik gainera, ez? Ni hemen jaio naiz eta hemen oso ongi bizi gara niretzat. Nik hiria handia eta ez ditut gustokoak egia esan. Juten naiz normalki ez batzuetan barkatu. Eta bueno, pues emaztekin, semikin, bueno, noizbenka, ondo tortzen da atera, hiria handi bat ikusi, Iruña oso hurbil dugu eta juten gea beste motibo gatengatik, baina bueno, adibidez batzuetan porretan edo beste hirietara jun. Bino, konte juten naiz, 3 laguneko, bino etorri kontenago etortzen naiz. Hau da, nik hau maite dutelakoz. Eta niri Legasan pozi bizi naiz, eta niri lasaitasuna ematen du, herri honek ematen hau asko. Mendiak, zuhaitzak, txakur hartu, mendira jun, ez dakit. Hori da niretzat, ofizio hau ikusita nola den, gero momentu, ez dakit, estreseko momentu egiten hori kentzeko, laguntzen hauen, gauz bat da hori, herri lasai batean bizitzeak. Herria eta familia, ezta? Emaztearekin eta anai-arrebekin lan egiten duzu, ondo eramaten duzue? Bai, hori da gehien bat igual zaiena, ez, betiro badakizu, bino guk ondo momentuan ez dago problemarik. Anaia nerekin sartu zen 2002an, eta biek gaude, honeako eta txarrako, eta nire emazteare Lemizko gunetiken dago hemen gurekin lanean. Arreba aste burutan ere etortzen da, eta, esan bezala, horrek ematen du betiro, ez dakit. Kompromiso gehiago, momentu txarretan ere batzutan, badakizu, itxeko gara. Baina, denak bezala, baditu bere alde honak eta gero borroka denean ere bere, baina ez, hortan suerte daukagu zegatik esan bezala. Leku poli baten gaude, lasaia eta ez da gutxi. Lortzea, ez dakit. Urtea pasatuta gero gure, edo behintzat nire ilusioa zena hemen bizitu eta bizi modu bat aurkitu zure herrian bizitzeko, ezin gara kajatu hortan, eskertzekoa da. Eta euskarari dagokionez, Luismi, zer garrantzi du hizkuntzak zure bizitzan? Hizkuntzak niretzat ere, garrantzia handia dauka, ez guk betiro gainera, guk hemen zona honetan euskaraz egin du betiro. Bai, Donestebera juten ginen gaztetan, 4 urtekin eskolera, eta bai, orduan EGB zena eta gero batxillerra, bupa, koua, hori dena euskaraz egiten zen, orduan, guretako eguneroko gauz normal bat zen, ez? Eta zaintzeko gauza, zekatiken euskarazkin finean kultura da, eta ez dakit, tradiziok ere mantendu behar diren, nik uste dut. Orduan, hortan betiro berdin jarraitu dugu, eta saiatzen gara alik eta, momentua den behitzen, zaintzen, ez, euskara beti. Luismi, bi esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Zueri, etortzeagatik gure etxera, arotxara, eta, esan bezala, ikusiko gara aurrera egun.